Egunan aurrak, gaur esplikatuko dizkizuet bizpahiru gauza zuen fitxa zuzentzeko. Orduan, hor fitxa hortan behar ziren iraupenak atseman. Horroitzen zirezte, iraupen bat, ejan nahi du, zonbat denbora emaiten dugun gauz baten egiteko. Orduan, lehen ariketan, bazen Maiteren istorioa. Maite azkainen bizi da. Asteazkenetan bizikletez itzuli bat egiten du. Bere etxetik joaiten da, 8 eta 15 minututan, eta sartzen da 9 eta 55 minututan. Galdera, zonbat denbora iraundu bere itzuliak bizikletez. Orduan, iraupen bat sekatzeko, egin dugun bezala gelan, behar dugu egin denboraren ardatza. Ardatz hortan, hasten gira, hastapenean, emanez ze ordutan abiatu den. Hor abiatu da, 8 eta 15 minututan edo 8 eta 4 Eta bukatzen dugu gure ardatzan emanez ze tenoretan arribatzen den. Hor arribatu da, 9 eta 55 minututan edo 15 gutitan. Orduan, sekatzen ditugu bi tenore horren artean, tenore batzu gure kalkulua erreskiago egiteko. Zer badugu 8 eta 15 minutu eta gero. Pentsatu behar dugu, emaitzea edo oren oso bat edo oren erdi bat. Erreskiagoa da kalkulatzeko. Orduan, 8 eta 15 minutu eta gero badugu oren erdi bat. Oren erdi hori da 8 eta 50 minutu. 8 eta 50 minutu eta gero pasatzen algira edo tenore oso batean, egan nahi du 9, edo tenore erdi batean, posible zen ere. Nik nire zuzenketan eman dut tenore oso bat. Ebe hor aldatzeko emanen dut tenore erdi bat, posible zen ere. Orduan, edo emaiten ginuen nire zuzenketan bezala 9, eta gero 9 eta erdi, edo direktuki 9 eta erdi. Posible zen ere. Orduan, guai kalkulatuko dugu bi tenoren artean zonbat denbora pasatu den. 8 eta 4 eta erdi arte. Badugu, 15 minututik 50 minutu arte, pasatzen dira 15 minutu. Hoitzen zirezte, min egan nahi du minutu. 8 eta erditik 9 eta erdi arte. Hor, badugu, oren bat, oren oso bat. Eta 9 barkatu, 9 eta erditik, 9 eta 55 minutu arte, 50tik 55 minutu arte baditugu 55 minutu. Guai, olotarat erreski kalkulatzen aldugu, hemen badugu oren bat, oren oso bat, orduan emaiten dugu oren bat, eta 15 minutu gehi 55 minutu, edo buruz edo pausatzen duzu, baina normalki buruz kapable zirezte egitea, egiten du 50 minutu. Hala, orduan errantzuna, Maiteren itzuliak bizikletaz, oren bat eta 50 minutu iraundu. Bigarren ariketan, gauz berdina behar zen egin, denboraren ardatza baliatuz. Orduan bigarren ariketan, Joana zinemara joiten da. Filma 14 eta 55 minututan hasten da, eta 16 eta 12 minututan bukatzen da. Zonbat denbora iraundu filmak. Iraun berriz erraiten dizuet, erran nahi du zonbat denbora pasatu da filma horren aintzinean. Ados?
Orduan, gure denboraren ardatza egiten dugu, hastapenean emaiten dugu ze ordutan hasi den filma hori. Filma hori hasi da 14 eta 35 minututan. Edo 15 25 guti. Eta azkenik emaiten dugu ze tenoretan bukatu den. Hemen 16 eta 12 minututan. Orduan, entxeatzen gira, ostion bezala emaitea tenore batzu, gure kalkulua, gure gure iraupen sekatzea, pixkat egeskiago egiteko. Orduan, 14 eta 35 minututa gero, behar dugu pentsatu, oren erdi bat edo oren oso bat denetz. Ez da oren erdirik zen, eta erdia pasatu da. Orduan, da heldu den oren osoa. 14 eta gero, heldu den oren osoa, 15 da. Gero, joaiten alginen edo 15 eta erdi arte, posible zen, edo direktuki 16 arte. Hemen, iraupen hori, 14 eta 15 minututik 15 arte. Hemen, bada 25 minutu. Behar duzue pentsatu, 15 dela gure buruan 14 eta 60 minutu bezala. 60 minututan aldatzen gira orenez. Orduan, 25 etik, 60 arte, badugu 25 minutu. 15 etik, 16 oren arte. 15 dira, 16 izaiteko pasatzen da oren bat. 16etik 16 eta 12 minutu arte, 12 minutu. Orduan, hemen, baginuen direktuki oren bat. 25 gehi 12, buruz direktuki egiten du 27 minutu. Erantzuna, Joanak ikusi duen filmak oren bat eta 27 minutu irandu. Hala horrak. Bigarren ariketa motan, baziren aldaketa batzu egiteko orenen eta minutuen artean. Ariketa hori asiaintzin behar dugu atxiki gure buruan oren bat egiten duela 60 minutu. Bi oren 120 minutu. Bi oren bat gehi oren bat delakotz. Oren bat gehi oren bat egiten du 60 gehi 60, 120. Hiru oren 180 minutu. Hiru oren delakotz. 60 gehi 60 gehi 60. Edo 60 aldiz hiru egiten du 180. Orduan hori buruan behar zen atxiki ariketa guziaren zat. Idazten alduzue paperaren txoko batean, hola segur zirezte ez trompatzea. Lehen ariketan, oren bat eta 25 minutu, zonbat minutu egiten ditu. Berdin, zonbat minutu. Hor idaltzten alzen azpian, oren bat egiten zuela 60 minutu. Gehi 25 minutu horiek, orotarat iten du 85. Ola behar zen egin ariketa guzia lehen zutabean. Bigarren zutabean, kontrarioa zen. Baginituen gauzak minututan eranak eta behar ziren orenetan aldatu gehi gelditzen diren minutuak. Lehen ariketan 110 minutu, zonbat oren
oren, eta zonbat minutu den. Ehun eta hamaretan behar dugu begiratu zer badugun. Edo oren bat, edo bi oren, edo hiru oren. Ehun eta hamaretan badugu oren bat. Hirurogoi bada ehun eta hamaren barnean. Begiratzen dut bi oren entzat. Bi oren ehun eta hogoi. Ez dugu kaiten ahal bi oren. Zenta ehun eta hamar, ehun eta hogoi baino tipiagoa da. Orduan, ehun eta hamaretan badugu oren bat. Oren bat egiten du badakigu hirurogoi minutu. Orduan behar dut kendu zenbaki hori, hirurogoi minutu, eman dituztalakotz hirurogoi minutu horiek, oren bat osatzeko. Ehun eta hamar ken hirurogoi egiten du berrogoi eta hamar minutu. Egan nahi du gelditzen direla berrogoi eta hamar minutu eta horiek ez ditugu aldatzen ahal orenetan, oren bat egiten duelakotz hirurogoi minutu eta handiago delakotz. Orduan, ehun eta hamar da oren bat, hirurogoi minutu, gehi berrogoi eta hamar minutu. Bigarrena, hirurogoi eta hamairu minutu. Zonbat oren, zonbat minutu. Zenbaki hortan, badugu oren bat, badugu hirurogoi. Ez dugu bi oren. Ez da ehun eta hogoi zenbaki hortan. Orduan, oren bat emaiten aldugu direktuki. Hirurogoi eta hamairu ken oren hori da hirurogoi minutu, egiten du hamairu. Egan nahi du hirurogoi eta hamairu minututan badela oren bat eta hamairu minutu. Ondoko fitxa. Ondoko ariketan bakatu. 200 minututan, zonbat oren, zonbat minutu. 200etan badugu hirurogoi. Baina badugu ere ehun eta hogoi. Eta badugu ere ehun eta laurogoi. Egan nahi du 200etan badirela hiru oren. Bada ehun eta laurogoi. Orduan emaiten aldugu hiru oren. 200 ken hiru oren horiek minututan, orduan ken ehun eta laurogoi, egiten du hogoi. Egan nahi du 200 minututan badugula hiru oren, hartu ditugu ehun eta laurogoi minutu hiru oren egiteko, eta gelditzen dira hogoi minutu. Azken ariketan, ehun eta berrogoi eta hameka minututan, zonbat oren, zonbat minutu. Zenbaki hortan badugu hirurogoi, badugu oren bat. Baina badugu ere bi oren. Ehun eta hogoi bada zenbaki hortan. Hiru oren entzatzen naiz, ehun eta laurogoi ez da zenbaki hortan. Orduan bi oren zen. Bi oren. Ehun eta berrogoi eta hameka ken bi oren egiteko hartu dut ehun eta hogoi minutu. Orduan kentzen ditut ehun eta hogoi minutu horiek. Eta gelditzen da hogoi eta hameka. Ehun eta berrogoi eta hameka minutu egiten du bi oren eta hogoi eta hameka minutu. Ala horrak fitxa horrentzat. Ondoko fitxan behar ziren itxura batzu berriz egin. Ezabatzen dizuet argiago izaiteko. Lehen itxurarentzat. Ez nuen eman neugirik. Zuek behar zinuzten hautatu nahi dituzuen neugiak. Alere itxura behar zen sartu hemen ondoan. Nahi dituzu neugiak hartzen aldituzu, baina seinaleak errespetatu behar dituzu. Seinaleak hor ginituen, ikusten ginuen maja hori eta maja hortan bazirela hiru maja. Egan nahi du, ber neugia hemen. Adibidez hemen eman balin baduzu 3 cm, obligatuak zinezten emaitza 3 cm parean. Hemen,
bi maha eta bi maha. Parean diren aldeak berneugikoak. Kasu, ezen emaiten ahal berneugia hemen eta berneugia hemen. Bi seinale desberdin baginituen. Egan nahi du hemen hartu balin baduzu hiru, hemen behar zen hartu beste neugi bat, eta handiagoa, zenta ikusten dugu maha hori baino handiagoa dela. Hemen gure itxura lauki zuzen bat zen, lau angelu zuzenekin. Orduan hemen hartu balin baduzu hiru, behar zen alzen lau edo bost, bi alde horiek egiteko. Kasu, itxura hori berriz egiteko, hemen eskuz egina zen, zuek, eman anuen ongi, behar zen erregera, eskuailea eta batzutan konpasa baliatu. Orduan, ongi behar zen egin lehen maha, hartu zuen eskuailea, ongi egin lauki zuzena, angelu zuzena barkatu, gero hartu neugia eta hola osatu zuen lauki zuzen guzia. Zuen kurtsuan, bazen teknika berriz ikasteko egiten lauki zuzen bat. Gero, lauki zuzena egina zelarik behar zen irukia egin. Hemen ikusten dugu iruki hortan bi alde berneugikoak zirela. Badugu maha bat hemen, oino seinale desberdin bat. Egan nahi du ez da hemengo neugia. Maha hori desberdina da. Hortaz, egan nahi du ez zela iruki ekilatero bat, baina iruki izozeloa. Bi alde berneugikoak eta hirugarrena beste neugi bat. Ikusten zen bi alde horiek luzeagoak zireztera. Hemen, bi alde horiek alde hori baino luzeagoak dira. Orduan, egan nahi du, hemen hartu balin baduzu adibidez lau santimetro, hemen behar zen hartu neugi desberdin bat eta handiagoa. Lau santimetro eta gero, emaiten alzen 5 santimetro, 6 santimetro, nahi duzen bezala. Horroitu ongi nola egiten den iruki izozelo bat. Alde hori egina zen eta alde hori beraldea da lauki zuzenarentzat eta iruki izozeloarentzat. Bakarrik bi alde horiek behar ziren mahaztu. Orduan adibidez hartu balin baduzue 6 santimetro jentzat, edo 5 nahi duzen bezala, behar zen zuen konpasarekin hartu neugia erregelaren gainean. Adibidez 6 santimetro, zuen konpasaren puntxa zeroren txista zeroren gainean eta tiratzen zen 6 arte ukaiteko neugi egokia. Gero, konpasaren puntxa hemen behar zen ezagi eta mahaztu hemen gure punjua. Bergauza hemen ezagi zuen txista eta mahaztu ondoan beste punjua. Hor egiten zen bi maha punju bat osatzeko. Eta gero, mahak tiratzen ziren bukatzeko irukia. Azpiko itxuran, behar zen hasi lauki zuzenarekin, sinpleago da. Hor, ezen auturik, nik emanan intuen zonbat santimetro behar ziren hartu. Badugu hemen lauki zuzen bat, segur da. Lau aldeak ez direlakotz berneugikoak, baina parean diren aldeak bai, hemen ezen emana, baina pentsatzen alginuen lau angelu zuzen bazirelakotz. Orduan, zuen lauki zuzena behar zen marraztu, parean diren aldeak hemen 7 santimetrokoak, beste aldeak 4 santimetrokoak. Hori bukatuta gero, zirkulua behar zen egin konpasarekin. Zirkuluaren zentroa, azen apundua hemen. Orduan, zuen konpasaren puntia txista horren gainean behar zen eman, haren gainean, gero hartu neugia de arte, ade da zirkuluaren erradioa, eta detik abiatuz mahaztu zuen zirkulua. Normalki ongi egin balin baduzue, AE
zen ere zirkuluaren erradioa. Orduan, AE egin behar zuen aderen neugia, ber neugia, 4 centimetro. Begiratzen alduzue, AE egiten duenetz 4 centimetro. Hori atxemaiten balin baduzue, jana edu, zuen itxura egokia dela. Ala horra gaurko, berriz etortzen naiz heldu den egunetan, ondoko fitxak esplikatzeko, kuraion!